Apa. Orain iburuskak banatzen dituzu, ala? Bai, dirudienez polita zarenean errezagoa da. Bai, jakina. Zu bezala. Ez eitez jorezko liarri. Ez, lasai hon. Ez naiz inoiz lasaitzen. Horrelakoa zara beti? Horrelakoa nola? Zakit, hain desatsegina zuregana hurbiltzen saiatzen den pertsona bakoitzarekin. Beno, distantziak jartzea gustatzen zaizkit. Ba, ez dakizu zer galtzen duzu. Zer galtzen dudan, zer? Bizitzak dauzkan gauzak zoragarria zari naiz. Adibidez?